Ahotsa.info. Gobernu zentralak, Nafarroko parlamentuak onertu zuen legeari jarritako legitearen ondorioz, ikusi dugu, ezer rutxean geldi zitezkela lege horretan aitortu ireki behar zitzaigun bide berri hori. Hori dela eta eskatu diogu Nafarroko gobernuari benetan lege hori defendatzeko pausuak eman ditzan, baina horretaz gain biktimentzako aitortu behar zaion biktimei, obesan da, aitortu behar zaien egia, rekonozimendua eta reparazioaren eskubide horiek defenda ditzan. Ikusi dugu urte hauetan, denboraldi horretan horretarako borondatea badagoela, baina eskatzen diogu borondate hori ez dela gelditu behar borondate hutsean. Pausoak eman behar direla, izan bezala legearekin edo legerik gabe, eta gu horretarako pausu horiek emateko orduan prest gaude laguntzeko, eta esaten diegu edo esan nahi diogu baita ere, erne eta estutiki jarraituko dugula zer egiten duen eta nola egiten den.